Itz, labur bat e, pixka bat gaurko hitzaldi honi eta esan dezagu elkarrizketa honi ba pixka bat kontestu bat emateko e, jakiteko zergatik bildu garen hemen eta zergatik ari geran foru aldundi ikuspeditik hau bultzatzen e, ez dugu ahztu behar e, dakizuen bezala Gipuzkoan ba legealdi berri honetan foru aldundian ikuspeditik e, apustu serio bat egin dugula ambizioso egin dugula gobernantza berri baten eskutik Gu garbi daukagu herriarekin, gizartearekin harreman aldatu behar daukagula, eta horretarako tresna berriak eduki behar ditugu. Eta tresna berri horietako nagusia guretzako legialdi honetan, ba, esan dezakegu gobernantza eredu ia, esan dezakegu printzipala dena, hori da etorkizuna eraikiz, etorkizuna eraikizek e, daukazu da, jakingo duzu batzu gointzat, e, daukan helburu nagusia da urrengo urteetan, 10 urteetan gure foru e, e, e diputazioak eta baita ere lurralde osoak egin behar dituen apustu nagusiak eta erronka nagusiak definitzea, hori da helburu nagusia. Askotan esaten dugu, guretzako galdera ez dala hemendik ogoi urtera zer gertatuko den gipuzkoan, baizik galdera nagusia dela hemendik amar urtetara zer egin behar dugun gipuzkoan. Eta beraz, er, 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 erronka estrategiko horiek definitzeko daukagu etorkizunera ikiz. Etorkizunera ikiz eta dauzka, bi zutabe nagusi, lehenengo zutabeak heltzen dio ausnarketari, refleksioako tresna bada, gizartearekin egiten duguna, gizarte antolatuarekin egiten duguna. Ta e, guk egiten dugun enfokea beti da orientatua e, esperientzia konkretuetara. Alegia, ausnarketa bai, baina ausnarketa horrek nahi dugu sortzea esperientzi konkretuak eta ejemplu konkretuak. Hori izango litzateke beraz ausnarketarako zutabea eta bigarren zutabeak izena du Gipuzkoa Lab eta horrek nahi du esperientzi piloto hoiek kudeatu eta martxan jarri. E, ez nire joa gehiagin luzatza esango, esango dute, baina guk orain arte, zuek ide bat egiteko ze lau arlo nagusi jorratzen ditugun orain arte etorkizuna e, bueno, zea eraiki zen. Hor, lehenik eta behin garbi daukagu importantea dala adibidez kizton eta emakumeen arteko ba, berdintasun politika batzuk eramatea ekonomiara eta enpresetara, guk uste dugu eroi erronka oso importantea dala, Importantea da baita ere langileak parte hartzea gerozta gehiago enpresetan, importantea da euskal kulturaren ikuspeditik ikusentzunezko arloa jorratzea, eh, eta hor kontenidu berriak sortzea, gure identitateetik eta gure hizkuntzatik. Eta laugarren arloa, martxan jarritzen ari gerena da, ba, e, zahartzaroaren eta osasunaren inguruan referentziazko zentru bat martxan jartzea. Eta nahi dugu jarri martxan, pasaian. E, horrek, zentru horrek eukuko dituzke, bianka, bata da, atentzioa, dakizuen bezala, e, eta ezaguna da bezala, gure gizartea geroz eta adinez nagusiagoa da. Eta nik hemen datu bat daukat apuntatu da, netzako eustatek atera zuen, oin dela urte pare bat, eta netzako da demoledorea. Gipuzkoan ze evoluzioa daukagun. Eustaten kalkulen arabera, 2008 eta 2008 artean, iruro hogeita bost urte ez, gorako e, adinekoen kopurua, eguneko hogeita bostaziko da, Gipuzkoan. Hogeita e, amabos mila pertsona gehiago izango ditugu beraz, 2008-tik, 2008-a seira, amairu urtetan. horrek, ja, egiten du radiografio bat, zuk guk zegi dugun. Ta, beraz, pertsona guzti horiei, arreta egoki bat eman behar dugu. Baina, horta zar parte, horrek sortzen du ekonomia. badakigu horrek, ekarriko dituela enpresa berriak, atentze hori emateko, produktu berriak sortzeko, eta zerbitzu berriak sortzeko baita ere. E, ekonomia hori, behardan bezala bultazoko gipuzkoan, ba, nik uste dut orain ere daukagula sare ekonomiko bat oso aula aspektu horietan. Beste batzutan indartsoa daukagun bezala hortan aula. Eta horregatik, ba, jarriko dugun martxan pasaian e, referentziazko zentru hori, zartza aroari, eta osasunari helduko e, diona. Biozientzia, bioteknologiak denak bere bain hartuko dituena. E, guk nahi dugu horren inguruan, Etorkizunareik ezanenguruan garbi daukagu, eh bueno, ba apustuak, esperientzi pilotoa martxan jartzearekin betera, batera hiru referenti hiru vektore nagusi zehar lorrokoak jarriko ditugula. Hai tres eh vectores transversales que queremos poner en marcha dentro de la iniciativa de Etorkizunareik. Eh, el primer vector tiene que ver con el conocimiento. Pensamos que la universidad tiene que participar de Etorkizunareik. También tenemos un aspecto que tiene que ver con la socialización del instrumento y el contacto con la sociedad. Es decir, iremos presentando en las comarcas, en los pueblos, en todo el territorio, eh, la iniciativa de tolkien stone X. Y el tercer aspecto, que es el que tiene cabida hoy, el que tiene más sentido eh, con el acto de hoy, sería eh, la referencia de internacionalización. Pensamos que en la apuesta que tenemos que dar en el territorio para responder a los retos que ha apuntado y a otros muchos más, es importante que. Conozcamos las experiencias de éxito a nivel internacional, ¿eh? desde el punto de vista de innovación, desde el punto de vista, como decía, de envejecimiento, de igualdad en hombre-mujer, de creación de contenidos, etcétera, etcétera. Y por lo tanto, eh, hoy eh, vamos a hacer una especial incidencia en el ámbito de la innovación. Y yo eh, he citado el aspecto de la residencia de Pasaya porque en una reunión previa con Charlotte, eh, se ha tratado precisamente el proyecto que tenemos entre manos. Y yo creo que, eh, en principio, nosotros pensamos que la iniciativa de Pasaya tiene que estar conectada también con las, las referencias más innovadoras a nivel internacional. Y ese sería el objetivo del acto de hoy. Eh, por un lado, conocer cómo se están haciendo las cosas desde la excelencia en el mundo, y, y en este caso en Suecia. Y, evidentemente, necesitamos también atraer esos casos a Guipúzcoa e intentar ponerlos en marcha. Y por último, y no desde luego lo más secundario, sería establecer una red de contactos a nivel internacional. Por eso hemos hecho la convocatoria que hemos hecho aquí hoy, porque pensamos que hoy es, también se celebra o tenemos una oportunidad para establecer una red de relación, en este caso con, con Charlotte, evidentemente, pero en sucesivas reuniones y charlas que vayamos a tener, procuraremos hacerlo de un modo más extenso con otras referencias a nivel internacional. Hori da, gaurko ekitaldi honen emaitza nagusia, hori nahi genuke, sare hori indartzea, eta berriro ere, ba, eskerrik asko guztiei, etorrezaretelako. Mi esker.